Josu! Segundu bat atzetik! Guazen, guazen! Azkaio estorba baito. Santiago atzetik dide baita ere. Santiago bizko? Bigarren izan ditu. Bigarren. Ondaro bila, ziak aurretik earki. Ondaro bila, aurretik eta. Ba, bueno, oso urte. Bi bote. Bat baino gehiago egin. Bat bai. 1000 meto bi bote. Hostia. Gaina zean sartzeko. Todo el mundo. Bueno, izan danak abaixo. Maravillosia, kondo. Danak, laudak. Pero kaliti, gondar